Bueno, ba, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko hemen egoteagatik, eta, bueno, gaurko agoran, kirolaren esparruan ibilbide luzea egin duten hiru emakume bildu ditugu, haietako bakoitza erreferente da kirol disiplina batean, eta esan genezake disiplina horiek elkar gurutzatzen direla prestakuntza fisikoari edo ekitaldien kongregazioari dagokionez, baina aldai berean oso ezberdinak dira. Lau dira haien arteko ezaugarri komunak. Emakumeak dira, kirolariak, txapeldunak euren espezialitateetan, eta edoskitze garaian dauden haurtxoak zaintzen dituzten amak dira, hirurak. Eta agora honetako beste alderdi komun bat da klima aldaketa dela, eta geure eguneroko bizitzan aurre egin behar izango dugun arazorikiko begirada hori. Jakin behar dugu gure hirietako eguneroko bizitzako jarduerek, ekoizpenaren, kontsumoaren eta aisialdearen esparruan, bai eta kirola eta halako beste jarduerek ere, klima aldaketa eragiten duten berotegi efektuko isurpenak askatzen dituztelak. Eta beraz, hau planteatu dezakegu. Zer nolako zerikusia dauka klima aldaketak kirolarekin? Baliteke zerikusia handia izan ere, hainbat dira jada klima aldaketaren iragina izan dituzten disiplinak. Adibide argi bat, aspaldia aipatu izan dena, elurretako kirolak dira, zalantzirik gabe. Eta, bueno, horren bestez, gaurko mai inguruari emakumeak eta kirola eta klima aldaketa izena jarri diogu. Galderaren erantzuna lau aldeko elkarrizketa honetan zehazten saiatuko gera, eta horrez gain, ba, gonbidatuen mintzaldien ostean bertatuek ere parte egin ahal izango dute. Badakizue gaurkoa euskarazko hitzaldia izango dela, eta, bueno, soldasaldia behin bukatuta hitza pasako dugula, nahi aina galdera egiteko, euskeraz naiz gaztelaniaz, hori arazori gabe. Eta, bueno, pues, gaurko gonbidatuak aurkeztera pasatuko naiz orain. Alde batetik, Naro Agirre, Donostian jaioa, txikitatik kiroletan jardun eta segituan hasi zen, pertika jauzian lehiaketak irabazten, Atenas eta Beijingeko Joko Olimpikoetan parte hartu eta munduko eta Europako hainbat txapelketan partu hartu du. Sarien zerrenda luzea denez, hirurok ere hori berdin akazue, bueno, ba, batzuk ba, aipatuko dituk, Munitzeko Europako Atletismo Txapelketan 10. Izan zen 2000-an, 9. Helsinkin 2005-an eta 7. Göteborgen. Joko Olimpikoetan 6. Atenasen 2004-an eta Beijingen 13. 6. Moskuko pista estaliko munduko txapelketan 2006-an eta 10 aldiz izan da Espainiako txapelduna. Azken tituloa 2016-an eskuratu zuen eta bere markarik onena pista estalian Sevillan 2007-an lortu zuen 4,56 metrotako marka lortuaz, gaur egun Espainiako errekordun delarik marka honengatik, zorionak. Eta, bueno, atleta izateaz gain, inguru giro zientzia ikasi egin ditu. Leire Orlaberria bere partez, ikastegietan jaioa da, pistan naiz errepidean aritzen den txirrindularia, puntuazio eta omnium modalitatean aditua da, eta 26 urterekin pistako txirrindularitzan hasi ondoren munduko eta Europako hainbat txapelketetan parte hartu du, baita Beijing eta Londreseko Joko Olimpikoetan. Sari zerrenda super luzea, bueno, Beijingo Olimpiar Jokoetan brontzeko domina lortu zuen puntuazioko proban, eta 13. Sailkapenean Londreseko Joko Olimpikoetan omniuneko proban. 2010-an urrezko domina Europako txapelketan pistazko ziklismoan eta brontzezko domina munduko txapelketan pistazko ziklismoan. Urte hartan bertan Espainiako txapelduna izan zen errepidean eta erlojupeko frogan. Eta azken hau 2014. Urtean lortu zuelarik. Txirrindulari izateaz gain turismoko eta lehen hezkuntzako graduak ditu, eta dietetika eta nutrizioan ikasketak egin ditu, eta kirol kudeaketan masterra ere badauka, jolin.
Eta azkenik, Ainhoa Murua, Zarautzen jaioa, txikitan igeriketa egin eta 20 urterekin triatloian hasi zenetik munduko eta Europako hainbat txapelketetan parte hartu du. Baita 4 Olimpiar Jokoetan, Atenas, Beijing, Londres eta Rio. Beste sari zerrenda potoloa, zarien artean brontzezko domina munduko txapelketan 2006an erreleboetan, Europako kopan urrezko domina 2003, 2005 eta 2012an, Espainiako txapeldun postuan 2005, 2010 eta 2011garren urteetan, eta zilarrezko domina 2012 eta brontzezkoa 2015an. Eta, bueno, triatleta izateaz gain lehen hezkuntzako ikasketak egin ditu. Bueno, hiruroi eskerrik asko hemen izateagatik. Eta, bueno, hasiko gera pixka bat, bueno, sarrera galderatxo batzuekin, ez dakit, ba, nola hasi zineten kirol munduan, edo zerk izan zuen iragina, bai etxean, familiak, kuadrillak, zergatik kirol hori, igual hasi zineten kirol horrekin zaudete orain, borrela, ba, txapeldun izaten, edo, bueno, bueno, nire, bueno, arratsaldeon da nahi aurrenengo gauza. Eta, bueno, nire kasuan ni, bueno, txikitatik beti, bueno, ba, kirol asko ikutzen ditun ez, baina batez ere, ba, hola, lehiaketa moduan, ba, ziratikan igeriketa, ba, agian, ba, etxian hori ikusi nulako ez. Nire bi aizpa zarragoak igeriketan ibiltze ziran. Eta, bueno, ba, lehiaketa moduan igeriketa, baina, bueno, Zarautzen, ba, ondartzako futbolean ebai, korrikako lasterketa batzuk egiten ditun, eta, bueno, egia esan, ba, hainbat kirol, baina batez ere, ba, igeriketa, ez? Eta, bueno, triatloia, ja, ba, berandoko gauza izan zen, ja, behin unibertsitatean, ba, nengola. Baina, egia da, beti ba, erakartzen zidan kirola zala, ez? Nire herrian Zarautzen, bueno, egiten da triatloi garrantzitsu bat, eta, bueno, ba, beti ikusten nun, eta bueno, ba, inbirila pasatzen nun, ez? Eta, ba, guztoko nitun, hiru kirol, ba, ikusten nitun uztartze zitula. Baina, bueno, egia esan garai hartan, ba, neskasko ere nitun ikusten, eta etzan kirol hain ezaguna agian. Baina, bueno, gero, ba, gazte izen ikasketak egiten nahi nintzela, ba, jendia ezagutu nuen, eta anazin nintzen probatzen, eta orain arte. Ba, nire txikitatik, kirola gustatzen eta txikitatik, eta, bueno, ondo ematez zitzaidan baita ere, hori esan behar da, ez azkenean, nik uste baita ere enkantzatzen zehala, oza, ziren kirola gustatzen zaizu, denei gustatzen zaigun, korrikaitea, eta jolastea, eta baloiaki, noi biltzea, baina gero gira da, denbora pasala, kirole desberdinetan edo, ondo baldin mazabiltza, ba, horrek ere laguntzen du kirol horretan jarraitzen, ez? Eta ia da, komentatu ezuna, kuadrillarena, hori ere garrantzitsua da, ez? Ni hasieran atletismoarekin batera, saskibaloiarekin ere hasi nintzen, eta zan kuadrillan bi kiroloiek egiten zialako, ez? Eta, bueno, hasieran ikenekin zer egin, eta biak hartu nitun, ez? Da, gero ia denborarekin, baina, zentratu nintzen ja atletismoan, ez? Baina kuadrillarena bai garrantzitsua dela, ez azkenan segutzi urna honik kuadrillan atletismo eta saskibaloia beharrean jokeia eta eskubaloi izan balituzte, ba, seguro nik ere horretik joko nukela, ez? Orduan, bueno, ba, zorte dukinun atletismoan hasi nintzela eta gero horrek ba, gauza asko ekarri zizkidala, ez? Ba, nire hasiera atletismoan eta, bueno, ba, naroarekin zenbait lehiaketa partekatutakoa eta, bueno, esperientzia oso politak bizitakoa. Eta, bueno, ba, gero ba, bizitzan gauzak gertatuz doa, zaldatuz doa, eta 26 urterekin, ba, egun nire bikotea denak, ba, pistako txirrindularitzan ibiltzeko ideia planteatu zidan, da, hasiera batean ez zian gehiagik konbentzitzen. Eta, bueno, ba, azkenean probatu nuen, eta bueno, Naroak esan bezala ere, ba, bueno, ikusi nuen ba, aukera zegoela, gauza politak lortzeko, eta bueno, ba, atletismotik nentorren, eta bueno, ba, txirrindularitzan aurkitu nuen, ba, erabat gizonezkoa zen mundu bat, baina aldi berean, ba, modelo hori egoki egin zitzaidan, eta errez moldatu nintzen, eta bueno, ba, munduan zehar bidaiatzen hasi nintzen,
gustoko nuen kirola, gustoko nuen abiadura, gustoko nuen bidaiatzea, eta bueno, ba hori izan da azken finean nire bizitzako azken 13-14 urteak. Ez dago atere gaizki. Eta bueno, kirol munduan sartuta eta goi mailako kirolariak bilakatu zarete hirurak, zer da gehien eta gutxien gustatzen zaizuena, ba hori, eliteko kirolaria izatetik? Ez dakit, bueno, igual, pues, zeintzuk izan dira izan dituzuen zailtasunak, edo sakrifizioak egin dituz, egin behar izan dituzuen, ez dakit. Homer, sakrifizioa nik ustet, edo zer gauzatan daudela. Ez azkenean nik kirola erabaki dugu eta kirolak bere sakrifizioa dauzka. Beste edo zer aukeratu izan bagenu ere, azkenean zuk aukera bat hartzen dezunean, beste gauzatuk alde batera uste dituzu, ez? Kirolari bezala nik ustet, dieta kontu bat adibidez nahiko gogorra edo bueno egin behar dana da, ez? Ezin dugu nahi duguna jan, pixka kontrolatu behar dugu, batzuk beste batzuk baino gehiago, baino irtetea gustatzen zaionari ere, ba zure kuadrillak parranda egiten duenean larun batero o batean batzuk ezin duzu hori, ez? Gustatuko zaizu gehiago edo gutxiko, ez? Baina bueno, dia gauza batzuk alde bate uste dituzunak, baino badakizuna zu kirol hortan sartzen zaiona eta azkenan konpentsatu egiten dizunaren nabait, ez? Larun bat gauean ateatzen nahi, ez izan? Momentuan neukan eta horretan sartutan egon, ez ordu netzian, enbiri puntu bat igual momentu batzutan ukiko ez du, baino hain motibatuta edo zaude beste horrengatik, azkenan uste dituzun gauzak ere, bueno, ez zehala jabetzen ze uste dituzu, no? Ez, entrenamentu daukazula, ez dakit, urtarrilaren batean, ez? Justo kuadratu izulako horrela kalendarioak, eta esatzen du, eske, entrenatu inberdet, o bueno, ez? Ba, nik uste gaudela azkenian pixkat zartzea eredu hortan bezala, eta gila da igual beste jende, bueno, kakotxartean normalantik pixkat atea itekeala, ez? Ba, gaude 24 ordu pentsatzen ba, gure entrenamentuan, eta ez bakarrik entrenatzen zaudenian, ba, gero ere, ba, atxedena, ondo jan, orduan pixkat, ba, bestetatik, bai, igual, orokorrean ba laguna gelditzen dira nian da hori ba igual zu gehiago jotzezu igual ba zure modua pixkat bizi duen ba beste talde batea igual ez orduan igual alde hori galtzen duzu ba igual ba betiko bueno jendeak egiten duen gauza bueno normalak edo hiek ba pixkat bai atea itezeala, ez? Baina naroak esan duen bezala nik uste dut azkenean helburu eta motivazioa dakazu eta azkenean ba hori, larun bat batean ez ateatzea, ba, nahi ez zitzaidan gogorra egiten, ez? Azkenian horta zaude eta bueno, alde hortatik etzan egiten gogorra. Gero, bai, agian, ba, bueno, entrenamentuak azkenian exigentiak izaten dira, eta batez ere, ba hori, ba, askotan nekia igertzen duzu, eta nek hori eguna torri, ba, momentu zailak ere badaude. Eta, bueno, ba, igual momentu gogorreiek izatea agian gogorrena ez da gira. Bai, bueno, nik ustet goi mailak azkenian ba, guretzat gauza positibo asko izan ditula, bestela ez genuen gutako inork, hainbeste urte, aguantatuko hor. Egia da, disziplina bakoitzak errealitate desberdina dauzkala, eta agian ba, Ainhoaren kasuan eta nire kasuan goi mailan egoteak etxetik kanpo egun piloa suposatzen zituen. Aldi berean, egunean zehar ordu pilo bat zaude entrenatzen, eta gauza guzti horiek oso garbi izan behar dezu, gustoko izan behar dezula, bestela ez dauka zentzurik. Orduan, helburuak horrela garbi dauzkazunean, usten dezuna, nik ez nuke sakrifizio bezala aipatuko zeren, eta zuk aukeragin aurretik balantza egiten dezu. Eta ziurrazki zure lanerako gogoak eta zure ametsak lortzeko gogoak beste guztiaren gaineti dago. Orduan, normalean, ibilbide bat luzea dagoenean, zure inguruneak, zure realitatea ulertu du, zure bikotea, zure realitatea ulertu du, eta guztien laguntzari esker egiten dezu, azkenean egiten dezu ibilbidea. Agian goi mailako alderik gogorrena da zuk urte guztian lanean jarduten zea, urtean zehar emaitza ona dauzkazu eta badirudi gure kasuan ba, munduko txapelketan egiten dezun emaitza edo joku olimpikoetako emaitza goi maila bakarrik egun horretan neurtzen da, ez? Ta agian goi maila daukan momenturik garratzenetakoa hori izan daiteke, zeren agian zure urtea ona da, zure sasoialdia ona izan da eta egun puntual horretan zure emaitza ez da ona izan. Eta agian horrek
kolokan jartzen du zure urrungo urtean goi mailako izateko izaera hori, ez? Orduan, nik uste dut bai hirurok asko gozatu degula, asko sufritu degula, asko entrenatu degula, baina azken finean hirur hori asko eman digula horrek, eta bueno, bai ikasi degula ere, ba emaitzen joku horrekin ere, ba bizitzen. Eta zein da adibidez zuen egun normala, osea ze zenbat ordu entrenatzen dituzue, nola da, pues aste bat zeuen bizitzan? Leirek esan du bezala, beraiena askoz ere gogorragoa da zentzu horretan erea baino. Seguro ordu pila bat gehiago sartza dituztela nik egiten detena baino. Zen nik astean 6 egun entrenatzen ditun hori bai, egun bat eskantxoa da. Baino, ez, baino bi ordukin o hiru ordukin asko jota nik nahikoa izaten nun. Zuek zenbar behar dituzue? Ba, bakoitzak, kirol bakoitzak bere, bueno, bere zaugarria dazka, orduan, ba, gure kasuan gehiago, ba, bueno, igual, nire kasuan, kirol, bueno, ba, aerobiko, bueno, luzia dia probak, ez? Eta orduan, hiru kirol ezazatutako kirol bada, orduan, ba, egile esan, ba, goizian goizo, orain, bueno, ama izan ez da ezberdina, baina, bueno, egunerokotasuna leheno, ba, goizean goizo jaiki, igeriketa zaioa, gero, ba, bizikleta, bazkaldo horretik ere, eta, bueno, bazkaldo eta pixkatatxean hartuta gero, ba, korrikakoa, ez? Ez beti, baina egun normal bazan, eta taola egun askotan, ez? Eta, bueno, ba, egunerokotasuna hori izan, eta azkenian hori guztizu, ba berdezula egun guztia, ba, azkenian ba, bi hiru zaio egin berdituzu egunean, gehi, claro, bi arratzaldeko zaioako ere, ba, atxedena pixkat ipi berdezu, orduan, ba, bueno, egun ajute zan. Bai, konturatzelako. Bueno, nik zerbait berezikia prestatzen geundenian, ba, pistako zaioak bi izaten ziren, goiz arratsalde, gero batzutan errepideko lana ere, eta gimnasioko lana ere. Eta, bueno, ba, aldiak izaten ziren ere, ba, hiru saio egiten ziren, saldu aurretik ere izaten zelako beste saio bat. Orduan, bueno, ba, gure zaugarrian nik uste hori izan dela, lan karga handiak egiteko gai izan garela, eta, bueno, ba, zorionez gure gorputzak lan volumen horiei ondo erantzun die, eta, bueno, ba, lan asko horren ondoren, ba, etorri dire, ba, zuk hor pixkat labur bildu dituzun, ba, emaitza guzti horiek. Bueno, eta hau guztia, orain, kasatu egin behar den izan dezue, zuen, bueno, osa, amak zarete hirurak, nola egiten dezue magia hori? Hori Leire, nik uste dut, bueno, zure entrenatzen nahi zea fuerte, baina? Ba, bueno, oain nahi naiz, ja ez leno bezala, ez? Uh-huh. Oain dikan, ba, bueno, moldatzen pixka bat, ez? Eta pixkanak ahi naiz, egia esan, bueno, uste baino hobeto, bueno, hasi nahi zenean, bueno, nahiko askar hasi nintzen, egia esan, gorputzak eskatzen zian, ba, gustatu itzait, ez dakit, ze maietan oraindikan ba, lehiatuko eten, ez eten lehiatuko, baina, bueno, ahi naiz, eta nahiko gustora, ez, nola bultatu nahi zen. Uh-huh. Baina, bueno, hain ezberdina da, txikiarekin, ba, azkenian, ja, hainbeste ezin dut, ba, entrenatu, baina, bueno, ba, nire zaioak egite ditut, eta aldan moduan, ze, bain, bueno, beste prioridade batzuk dazkat agian, ez? Baina, bueno, pixkanaka ikustet gero eta hobeto ere bai, eta bueno, bain dikan hor moldatzen. Bueno, nik, kuriosoa da agian hiruon kasuan, ez? Gu izan garen momentuan izan gara ama, eta nik uste dut hirurok oso garbi edo barneratuta geneukala agian amatasuna gure ibilbidearen amaieran egin beharreko zerbait zela, ez? Zeren momentu hau iritsi arte gutariko inori ez zaio okurritu agian ama izan ginela izan eta berriro lehiaketara bueltatzea. Bueno, hori horrela izan da ni lehiaketa utzi nuen ama izateko, eta ez nekien ba, bueltatzeko aukerarik izango zen edo ez. Aukera eman zitzaidan bueltatzeko, eta ama izan da gero urte bete bat egon naiz lehiatzen. Eta, ba, esperientzi bezala, izugarritasko esperientzi polita, aberatsa, exigentea eta potentea izan da niretzat. Eta, bueno, ba, zure gorputza aldatzen da, edo eskitzea ere tartean zegoen,
lehiatzen hasten zean, nia ama izan da lau hilabetetara hasi nintzen lehiatzen, aurrarekin zehar bidaiatzen genuen ba, Europan zehar, eta bueno, nire lehentasunak ere aldatu ziren, aurra da zure lehen erreferentzia, eta aurra ondo egotea nahi duzu, eta aldi berean kontuatzen zea ere, bueno, ba, gaize ala gero kaskoa eta dortxala jartzen dezunean zure lan ondo egiteko, eta bueno, ba, kuriosoa izan da ere, ikustea gorputzaren evoluzioa nola izan da, eta bueno, nire kasuan behintzat edoskitzea moztu nuen momentuan nire gorputzak sekulako aldaketa egin zuen. Eta bueno, ba, esperientzia positibo bezala ikusi eta ikasi dut gorputza gai dela, errendimendu ona emateko, baina esperientzia bezala ba, bizitu alizan dut lehen pertsonan, ba, bueno, gaur egunean badirudi emakumeen kirola ba, bueno, gero eta leku gehiago hartzen ari dela, gero eta bidea egiteko errestasun gehiago dauzkagula, baina ama garen momentuan benetan zailtasuna daudela oraindik. Eta bueno, ba, nire esperientziak gauza oso positiboak izan ditu, eta bueno, ba, 2018 urtean agian espero ez dituzun erantzunak ere jasotzen dituzu, baina azken finean urte guztiaren balantzea egin ezkero pozik nago. Ama izateaz eta berriro lehen egiten nuena egiteaz aukera hori izateagatik, eta bueno, ba, azken finean esperientzia ba, niretzako izugarria izan delako, eta bueno, ba, azten denean txikiari ere kontatuko diot, ba, nondik ibili garen eta zer egin dugun elkarrekin. Orduan, batez ere nabaritu dezute igual alde hori ez hainbeste emakumea izateagatik, baino baizik eta ama izateagatik. Bueno, eske lotua dago ere askotan, ez? Amatasuna, kontziliazioa, bidaiak, zeren adibidez bagian atletismoak beste izaera badauka, zure etxean entrenatu alde zutan lehiaketa garrantzitsuak agian gutxiago dira, baina gure zirkuitoa mundua alderik alde mugitzen da. Orduan, ba, bueno, hor guk hori egin alizateko beste babes bat eta beste gauza batzu behar ditugu, eta errealitatea dena da, egun, bueno, kirol legediak 1980 urtekoa dela, legedi horren arabera kirolari profesionalak dire bakarrik futbolean da saskibaloian jolasten duten gizonezkoak, eta gian ba, errealitate hori gaur egungo errealitatetik oso urrun dagoela. Eta bueno, ba, gure kirolibilbideak luzeak eta oparoak izateko, ba, guk puntualki beste realitate batzu ditugula, eta bueno, babes legealdetik ere babes behar degula, ba, guk egit hartutako erabaki hauek ba, ez ditezen izan bakarrik ausardiak, ez? Ba, ezik eta bueno, ba, kirolak erreflejatu behar dituelako ere, ba, goi mailako kirolariak izan gaitezkela, eta amak izan gaitezkela, eta bueno, ba, puntualki agian behar desberdina ditugula, baina azken finean gure lana ere ondo egin aldugula. Eta adibidez, nola ikusten dezute, emakume kirolariei buruzko tratamendua edabideetan, adibidez, pos, emakumezko futbol talde batek lortzen du ezakitze txampelketa edo ezakitzer, eta hasten dira ezakit pues gaueko pues o aldizkarian edo ezakitzer a Cristiano Ronaldo le pica un pie, o sea, no la es que atzuntan horrelakoa dira, oso krudela da hori, ezakit nola ikusten dezuten zuek hori. Nik uste hor diferentziatu behar dela baita ere futbola, ez? Gizonen futbola, eta gero aparte gainantzekoa, ez? Gero egia da badagola tenisa hor Nadalekin, badagola Fernando Alonso bat naizta retiratu, ez? Baina nik uste edabideetan emakumezko kirola asko igo dela azken aldian. Aldatzen ari da. Ez? Nik uste hortan, ba, jo, bera-berako neskak nola ibili dian, ez daki joekeiko realeko neskak, ba, futbola berdina, ez? Oain arte futbola bai erreala, atletika edo neskena etzan ez errentzuten, ez? Gaur egun ere zortea daukagu, estropadetan mandako saria berdina izan dela bai neskei eta bai mutilei, ez orduan, eta bueno, egon da kirolori agian orain arte ere egon dira, ez? Baina agian beraien ingurukoak ezagutzen zituzten beraien notiziak edo beraien gora berak, baina gainantzeko ez zitzaigun iristen, ez? Horregatik edabideen lana oso importantea da, garrantzitsua da. Gero eta gehiago atean, ikuste gero eta jabetza gehiago daukagula, konozimendu daukagu, gehiago daukagula horren inguruan, eta gian jarraiken gehiago ondaitekela baita ere, ez?
Orduan beti ez, lo de la gallina de huevo, ez, zer da, ematen ez badigute informaziorik ezin dugu jarraitu ere, ez, ematen badigute agian jarraipen gehiago izan dugu dituzte, bai neskak eta bai gizonak, ez azkenean edabideak hartzen ditugunak edo irakurtzen edo ikusten ditugunak, ez? Orduan ikuste hor aurrerapen polita egondala nesken kirolaren inguruan. Hmm. Orain ikan gelditzen den denik ez dut esango, baino, baino bai, nik bintzana baitu dut hori. Bai, taldi berean, ba hori esaten genuna, azten ari den guzti horri, babes legal bat ez badiozu ematen, badirudi azten ari dela, baina barruan begiratzen azten zarenean, ba ez da hain benetakoa, ez, orduan, ba bueno, gauzak behar bezala babesten direnean, ba emakumeak gero eta emakume gehiago profesionalak izan algo dira, eta profesionalizateak esan nahi du zure maila ere igotzen dela, eta azken finean, ba bueno, ikustearen garrantzia ere, zeren ikusten ez dena badirudi ez dela egiten, eta azken finean, ba markak, esponsorrak hor daude, eta esponsorrak ez dute inbertitzen, retornorik ez balin badago, hori garbia da ere. Orduan, ba bueno, gauza asko daude egiteko, egia da, gauza asko gu hasi ginenetik gauzak aldatzen doa zela, eta espero dugu ba bideo horretatik jarraitzea, eta datozen generazioak ba bueno, guk bizi izan ditugun gauzak ba oraindik modu hobean bizitzea eta kondizio egokiagoetan egon alizatea. Bueno, positiboa, ez? Bizioa in bai korra izatea, jolin. Bai, izan behar da. Azkenean nik uste hori ba izan dutena, ez? Azken urte hauetan batez ere azkenengo urte hauetan emakumean kirolai nik uste bultzada bat aizaio ematen eta pixkate bai agian instituzioetatik ere aidea hori derrigortzen bezala, ez? Okay. Berdintasun hori bai federazioei edo lehiaketa bat antolatzen dutenei ba sari banaketetan berdintasun hori egotea pixkat emakumea eta kirola pixka bat ez derrigortu, ez? Baina ba edabideetan gehiago irtetzea eta berdintasun hori bilatu nahian ba ainela pausak ematen eta bueno ba klubai edo antolakuntza ba zerbait egiten badute emakumeak erakartzeko hainbat emakume baldin bazka ba laguntza gehiago dazka orduan ba bueno ahí dirala aurrera pausuak ematen ba bultzatzeko. Bueno, oso beharrezkoa bat ez ere, ba gehien bat edabideetan eta emakumean kirolata zitzen egitea azkenean horrek dakalako ba retorno hori ez behar aipatu duguna, ez bada hitz egiten kirol bat eta edo emakumean kirolata ba bueno, azkenean ematen ez dagoela. Eta horretaz gain, nabaritzen dezute gero eta afizio gehiago dagoela emakumeen kirolean edo ez. Eskenik adibidez, nabaritu egin dut adibidez aurten regatetan, pues bateleren artean, pues San Juaneko kamiseta pilo bat ikusten ziala Donostin, ez dakit zuek nabaritu dezuten edo ez? Bai, joera zabaltzen nahi dela irutzen zaineri, ez? Eta agian gaur egunean neskek aukeratzeko dauzkagun kirolak ere aukera hori ja zabalagoa da. Eta bueno, ba egia da, ematen nahi dian gertaerekin ba badirudi jendeak ez dela bakarrik egiteko gaitasuna izatea, baizik eta nesken kirola eskaintzen denean jendeak hori ikustera joateko. Kontsumitzen duela, ez? Bai. Azkenean arraunan kasuan argi dago, ez, hasi dira telebistan ematen eta bueno, horrek azkenean ba bueno, jarraitzea bultzatzen dizu, ez? Eta igerri da arraunean adibidez hori asko, nik uste. Bueno, aurrera mugituz. Kirola eta osasuna. Azkenean kirolak zalantzarik gabe onuragarria, kirola oso onuragarri. Osasunarentzat eta bueno, pues dago onuragarri fisiologikoak, psikologikoak, sozialak eta abar. Baina gero datuetara jeisterakoan, sorpresa, emakumeok kirol gutxiago egiten dugu gizonezkoa baino. Euskadiko biztanleen 164%-ak egiten du kirola, baina gizonezkoak eta emakumezkoak zatituz, ba, gizonezkoen 170%-ek egiten dute kirolak, eta emakumeek bakarrik 170%-ak gara. Doan, eta gainera,
emakumeok ditugun helburuak gizonezkoenak baino desberdina dira. Azkenean emakumeak egiten dugu kirola, bueno, egiten dutenek, pues tipoa mantentzeko, argal egoteko, ez dakit zer, gizonezkoak hor daukate lehiakor puntu plus hori. Ez dakit zuek nola ikusten dezuen, bueno, a ber, azkenean zuek goi mailako kirolariak izanik, pues hor daukazute lehiaketa puntu osoa, baina ez dakit, hasi zinentenean nola ikusten zenuten hori? Bueno, ni nere kasuan beti izan da atope. Ez, baina ez atope, gogoko nulako, ez? Uh-huh. Ez azkenen, ba, txikitatikan kirola egiten, ba, gozatu egiten un, eta oraindik ere, ba, zait, bihar hori dakat, edo nere kasuan mintzat, gustoko dudan gauza bada, eta egia da, ba, bueno, inguruan, inguruko jendiakin eta horrela kirola egiten dezunean, edo topatzeanean, egia da emakume asko oraindik kan ba hori ba edo argaltzeko edo ba ez zaie gustatzen baina bueno egin nahi dute ba hori gehien bat estetikoki, ez? Baina bueno, azkenian bai pixkanaka nik uste dut kirol ezberdinetan ere neska gehioi direla sartzen eta nik uste dut bai afizioz izatea daukala, ez? Edo hasiera batean agian hasiko dira bueno, ba derrigortuta bezala, baina jende asko, emakume asko gero ere bai, ba bueno, edo korrikazten dira eta ba gero engantxatu egiten dira, ez? Eta zer esanik ez, ba bueno, ba txikitatikan ja neskak eta kirolian gehiago azten baldin badia, agian ba gustoko dutelako, bueno, jarraituko dute, ez dakit. Nik uste esan dituzun datu hilek ere atzera joko bagenu haindikan datuak askoz okerragoak izango ziala. Horro nik uste etor pixkanaka aurrera kai gehala. Eta bai egia dela, bueno, emakumeak eta gizonak gorputzez generalean ez geha berdinak, ez? Eta gizonek askoz errestasun gehiago daukate gorputza edo tipoa mantentzeko nola baite emakumeek baino adin batzuetan batez ere gero. Adin batetik aurrera ja danok berdintxu gaude, ez? Baina egia da, orduan, zenbat aldiz esan dugun, ez? Eske komeloke kiene mira como esta, ez? Eta emakume hitzaigu hori pasatzen, orduan, bueno, ba, egia da, asko igual azten diala, adin batetik aurrea, pues, figura edo tipua edo mantentzeagatik edo estetikoki politagoa egoteko, ez? Nik uste beraientzako eta gero, ja, pues, gustoko egoteko gainantzeko entzako ere, baina lehenengo bakoitzarentzako, ez? Gero baita ere, nik uste kulturalki datorkiguna ere, oaindikan badagola hor pixka bat kirola mutilen gauza dala, ez? Oaindikan gelditzen da, nik uste hori superatzen nahi gehala egunetik egunea, baina gelditzen dala pixka bat. Eta gero baita ere, adin konkretu batzuk daude, nik uste gaztetan danak iten degula kirola, baina iristen diala derrepente ama iru, ama lau, adin hori, ez, nik uste gero eta gazteago diala orain gainea, ez? Adin... nera bezaroa. Nera bezar hori, ez, gero eta gazteago diala. Ba, kirola dala, ez... best mutilen gauza gehiago, ez? Futbolean jolastea, dani, neskak pixka patioan erikuste, eskolara juten baldin bazea eskola batea ikusten da, ez? Mutila generalen egoten dira futbolean jolasten edo pelota batekin jolasten edo, eta neskak asko korroan egoten dira eserita eta ikusten, ez? Neskaren bat ere sartzen da, baina oraindik an hori ere ikusten da, ez? Ez dakit hori kulturalki datorren zerbait dan oraindik an, edo adin horretan, ba, gizonetan makumetan ematen den sailkapen natural baten ez dakit, ez? Mm-hmm. Baina bai nik ustet esan dezun bezala, gauzak nik uste ekiparatzen nahi diala pixkanaka. Bai. Bueno, eta hasierako esan dezuna kirola eta osasuna lotzeko ere, ni beti esaten dut, bueno, esan dugun, egiten ditugun ordu guzti horiek, ba, ez dakize puntutaraino diren osasuntxuak. Bai, ba, garbi daukadana da, ba, data munduko txapelketa egunean forma onean gaudela. Nik nire kirol bizitza guztian zehar, ba, normalean ez nuen horrela arazo berezirik izaten, baina 2011 urtean kirol praktikak bera sortutako asma bat garatu nuen. Orduan, ba, bueno, gogorra izan zen, psikologikoki, baina bueno, ba, ikasten duzu ere, neurri hartzen, konturatzen zea urtean ze momentutan ez den momentu ona zuretzat, eta bueno, ba, niretzat ba, hemen gaizkin nengoenean, ba, Sierra Nevadara altuerara joaten nintzen, eta han hobeto entrenatu nuen, orduan,
ba, bueno, goi mailako kirola eta osasuna lotzea batzutan ez da erreixa, ez? Eta gero egia da ere, badirudi asko entrenatzen degula eta oso forma honean gaudela, baina gaude forma honean ariketa hori bereziki denbora horretan egiteko. Zeren eta nik beti esaten dut txirrendulari bat zenbat eta forma hobean egon, osea, eskailerak igotzen ezin dezun egunean, orduan txezaude forman. Orduan, txirrin pedalei azkarrera egiteko bazaude, baina hortik aurrera bai mal edozein gauza egiteko, zara osasuntxu ez detuzte hitz egokia denik, ez? Bai, hori zen nire urreko galdera, azkenean, deporte saluz, baina goimariako kirolaria izateko... Bai, nik orain osasuna eta kirola egiten dut orain. Orain arte egindakoa ez detuzte osasuntxu egia izan denik, nire helburua hori zen eta nik hori egin nahi nuen, bai? Eta onartuan neukan, ba, bere ondorio guztiekin. Baina, bueno, eta gero bueltatuz pixkatxo bat, ba, hori, joera, nik ustet asko aldatzen nahi dela. Egia da ere, ba, bueno, ba, badaukagula hor karga handi bat, ez? Zuek esan dezuten bezala, bai, neskek fisikoarekin lotzen deguna, baina nik gaztetxo asko ikusten ditut orain, eta gerotan neska gehiago ikusten ditut, eta lehiakorrak ikusten ditut, eta ikusten ditudan nean bere garaian ikusita egiten dituen, gauzak egiten ikusten ditut, orduan, bai, iruditzen zait, bueno, ba, karga guzti horiek pixka bat atzeraka uzten ari garela, eta leno esan bezala, zenbat eta profesionalago izateko aukera duten bitartean, ba, nik uste dut joera horiek ba, aldatzen joan behar dutela, eta bueno, ni aurra nintzenean eta eskolan esaten nuenean, esaten zidatenean, zer izan nahi dutzu eta kirolaria, esaten omen nuen, eta beti esaten zidaten eskazea ezin da. Ez? Orduan, ba, espero dut, ba, oraingo generazio horiek, baia erantzun horiek ez jasotzea, eta telebistan daudenean eta lekuetara joaten direnean, ba, gizonezko kirolari ereduak dauzkaten bezala, emakume kirolari ereduak izan ditzatela, eta eurek esan dutenean hori izan nahi dut, bide egokia izan dezaketela, izan dezatela, ba, hori izateko, ez? Eta uste dut oraingo kirol politikak eta kudeaketak ba, hori bultzatu behar dutela. Zuek gaur egun adibide sentitzen zarate, edo igual lodiegi geratzen zaizue, edo? Porque adibide zarete. Ez dakit, nik ustet, ni behintzat ez naiz jabetzen horretaz. Gero esaten dizutenean agian, ez, ba, ezakiz egin pertiga, ni pertigizte izan da, ez pertigiten hasi da, ikusi zintulako zu saltatzen eta zu bezela, eta esaten, jo, bueno, ba, harritu iten hau indikan, ez? Orduan, eredu baldin banaiz eta eredu izate horrek lagunduko badio jendeari, emakumei lagunduko badie, bide polit bat hartzen eta horrek, horretan jarraitzen, ba, bueno. Bai, berdin, nire ba, egia esan, ez zera jabetzen, ez? Baina, bueno, ba, noizi eta behin, ba, bai, izate izu, ba, etortzea izu, ba, neska eskor bat, edo, eta, bueno, zutan fijatu dela, edo, bueno, eta, bueno, ba, posa ematen du, ez? Baina, bueno, ez zera, ez jabetzen egia esan, ez. Oba, eta batez ere, igual, zu triatloiak frogak egiten dituzunean, ez duzuna baritzen nola, zauden hori pues, gizonezko eta inguratuta eta zua ateratzen zarenean ez dizuten esaten hau paneska eske bueno, beti bai, bueno, lehiaketetan da txapelketetan bai, bueno, hau paneska hori ba hemen ba oso zea da, eh? Bai, bueno, hori eredu edo izatia edo, bueno, ez dezu horrelare sentitzen, ez? Baina, bueno. Bai, nik uste, bueno, gu hirurok ezagututa pixkat ez dut uste gu hirutako inor bizi denik gaur egun egin duena pentsatuz, ez? Ba, eginduguna egindegu, algenduna egindegu, eta nik ez dakit egun bat txirrindulari gaztetxuak taldean dauzkat, eta bueno, ba, eurek txikiago zirenean elkarrekin egindako argazkiak erakusten dizkidatenean, ba, esaten dut, bajo, ba, inoiz ez nuen pentsatuko argazki egin genuen egunean, gero beste momentu batean, bera txirrindulari eta ni beste paper batean aurkituko ginenik, ez? Baina, ba, egia da, bueno, ba, ni gaztetxo nintzanean momentuan, ba, Joane Sumarri bazen erreferentzia, egia da ere erreferentzi horiek gertu ikusten badituzu agian hori izateko aukera badirudi errezago ikasten degula eta bueno, ba, garrantzitsua dela, baina azken finean norbaitek bai mutil, bai neska kirolari izan nahi duenean kirolari izango da oztopo guztien gainetik, ez? Eta, bueno, nik uste dut helburua dela aukera horiek
egotean, ez? Eta gero ba bueno, bakoitzak bere ahalmenen arabera eta bere denboraren arabera ba bueno, gaitasun horiek lantzeko aukera izatea. Ados, bueno, aurrera mugituz, badakizue itzaldi hauek prestatzen ditugula, bueno, pues klima aldaketa inguruan pues hausnarketa bat egiteko, ez dakit klima azkenean kirolarien errendimenduan asko eragiten duen faktore bat dela, eta bueno, pues temperatura, hezetasun maila, haizea eta arrakasta edo porrota izateko faktore bat izan daitekeela. Ez dakit zuen kasua horrelakoa den, igual zu estalian konpetitzen duzunean ez zainbeste, baina aipatu duzu hori entrenatzerako orduan bai, eta bueno, igual triatloia itxasoan izan da, igerik egiterako orduan, pues itxasoaren egoera, ez dakit. Zeintzuk dira azkenean baldintza, klima baldintza hoberenak zuek emaitza top bat izateko? Hor, hainuak igual, ez dauzka kondizio... Ez, baldintzak. Bai, klimatu, pues, ez dakit, itxasoa bare, edo... Ez, bure, nire kasuan... Hogeita iru gradu, eta... Bueno, nik uste pertsonala dala, ez? Bai. Batzuk, ba igual, hobeto errendimendua hobea izaten dute, ba, klima beruakin. Hobea, edo behintzat, bestiakin konparatuz, ba, hobea, ez? Batzuk afektatzen die igual. Beste batzuk agian ba guraldi hotzagoekin hobeto errenditzen dute, ez? Pertsonala izaten da eta gero batez ere bai segun eta nun ohituta zauden entrenatzen ze kondizioetan da. Hori nik bai asko irudiet, ez? Gure bueno, ba lehiaketa normalian ba proba internazionala dira askotan bero handia egiten lehiatzen deu, eta nire gogoratzen naiz hasi nitzanean ba kanpoan lehiatzen eta ba claro hasieran beti ba igual negua hemen pasatzen on hemen ba bon, ba nahiko eguraldi hotzakin entrenatzen eta lehenengo lehiaketa joeten nitzanean eta batian ba 30 gradutik gorako lekua eta askotan ezetasun handiekin ba nire rendimendua normalean txarra izate izan, ez? Eta hori asko nabaritu dut urtiakin, bueno, konzentrazioak ba leku berotan egiten dituzu. Nik uste urtiak bai lehiaketak leku berotan egiten, ba gorputza azkenean hor ba ikasi egiten du eta gorde egiten du hori, ez? Eta bueno, ba urtiak aurrera jonala, nik uste leku berotan ere ba errendimendu bai, zen ni leno zan eguraldi akin ja leku oso berotan ba geski pasatzen nun, ez? Eta aldiz ba leku hotzagotan ba nik beste batzuk baino hobeto. Orduan ba segun nungoa zean bai asko egiten du. Gero leku ba dakizunean lehiaketa bat leku bero batean izango dala bai entrenamentuak igual ba moldatu egiten dizu. Hemen baldin zaude ba bueno ba agian ba saunako egiten dituzu edo bola egiten duzu leku bero batean edo pixkat egokitzapen hori ba aztezea ba egiten. Bai, eske azkenean Helsinkitik Riora, Beijing, ez dakiz zer, azkenean egokitzapena egin beharko duzute, ezta? Bai. Nik nire kasuan egia esan, nire kirolak pertiak ez du egokitzapen handirik. Bai, ez esan nahetena da, bai afektatzen du haizea egoteak. Haize oberena da, atzetik laguntzen dizunean pixka bat, eta lateralean edo frentean daukazunean eta bortitza denean, ba gogorra da, baino kompetizio importante batean baldin bazaude, denentzako da gogorra. Eta inoak esan du modun da, abertzein kondizioetara zein egiten dan oberena, ez da horrek irabazten du. Gero beste gauza da esaten zuen, ezin marka bat bilanoa, marka baten bila, ez? Nere onena ateratzera, ordun horre txapelketa izatea edo ez berdintzaizu, kondizioak dira bilatzei duzunak, baina txapelketa danean danentzako dira kondizioak, ordun da, egun horretan, zein adaptatzen dan horretara oberen, ez? Nere kasuan ez gera denbora luze ez egoten kirola egiten, bai denbora asko pistan, baino ez denbora guztian kirola egiten, ez da beraien berdina, orduan gure kasuan beroa ba, egia esan hobea da hotza baino. Eta ez eta sunaldetik amoro egiten antzeko izatzen da, ez da ona igual inorrentzako, ez baino bain ere kirolean atletismo hain zabala da,
ba, bai maratoia egiten duten entzako, edo 10.000 bat egiten duten entzat, ba, hori, bai horretan temperaturakin ze handia daukala. Tainoak esan duen bezala, baskotan, kompetizio bat izan berbaldu badu, Pekinen, eta prebeitzen bada, dosaka baten, eta 30 gradutik angora prebeitzen badia, ba, beti egiten dute akondizionamentu bat, toki bero batean, o bere gorputzainoak esan duen bezala, oitu inbar dezulako, ze bestelare iritsi, eta oso pontzio baten bat izuta, ez dezu bat eiten, ez? Guk hori normalean, pertigista bezala, nik ez dut inoiz horrelako horik egin, ez. Eta gero, errestasuna dukateian esan ere kasuan, bero asko gustatzen zait, gero eta bero gehiago, ba, ondo zehatzen naiz, ondo moldatzen naiz. Bueno, pistaren kasuan, kompetizio garrantzitsuenetan beti velodromo barruan 30 gradu normalean bilatzen dira, zeren eta bueno, ba, potentzia handiko ariketak dira egiten ditugunak, eta bueno, ba, suposatzen da, ba, muskularkita dana behar dituzula temperatura horiek, ba, zure honenean aritzeko orduan temperatura horietan beti egoki eta gustora sentitu naiz, baina bueno, gero egia da errepidean, ba, bueno, beste realitate batekin aurkitzen gehala, Ainuak esan bezala, ba, hemen iparraldean bizi garenok, ba, ni ere 30 gradutik gora beti deseroso sentitu naiz, baina egia da, ba, bueno, ba, denborarekin joaten zarenean, gorputza egokitu egiten dela, eta urteen arabera ere gorputzak gogortu egiten dela, ez? Eta esperientzia, ba, pixkat estremo bezala, Espainiako txapelketa bat gogoratzen dut, Kazeres uste izan zela, eta, bueno, ba, eguerdian tokatu zitzaigun irtetea, eta 46, 47 gradurekin korritu genuen, bueno, egun hartan ez dut uste inork gutxi gutan pentsatu zuenik, baizik eta, bueno, batxapelketa izendatua zegoen, udaletxe batekin tadan, eta korritu genuen, batzuek ospitalean amaitu zuten, besteak amaitu genuen, et baina oso esperientzia gogorra izan zen, eta nik segidako 3-4 egunetan ere, nire gorputzak etzionari buelta ematen. Baina, bueno, azken finean, gogorrak gara edo gogorrak egiten gaituzte, eta bueno, ba, denborarekin ere, ba, ikasten duzu, ez? Zure gorputzak zein egoeratan ematen duen errendimendurik egokiena, eta bueno, ba, zerbait ondo prestatu nahi denean, ba, ilabete batekin edo denborarekin joaten zara lekuetara, ba, bertako kondizioetara egokitu alizateko. Bueno, aipatu duzu hori, egin zutela lasterketa, txapelketa hori, eguerdiko 12:00. Beranduxiago bueno, zen, baina bai, bero. Gutxi gora bera, bueno, gaur egun planteatzen adri dira, pues, klima aldaketaren ondorioz, ba, egutegiak aldatzea, eta pues, lasterketak eta pues, atzeratzea, edo pues, guzkirik gabe egitea, azken finean, ba, hori da klima aldaketaren ondoria, ba, temperaturak igo egingo direla, eta horren ondorioz dena berotu egingo dela. Ez dakit zuek nola ikusten dezuten hori? Bueno. Esaten dute 2020-erako 2 gradu igoko dira gutxi gora bera, eta 50-erako 5 gradu. Bai, saiesten ez badugu, bai. Orduan, karo, gauza izango da, adibidez, joko olimpiko batzu planteatzen dian bezala gaur egunez, sede asko azaltzen direla, eta gero botazio bat egiten da, edo ez, eta azketa, edo nadalako, eta azkenean bat aukeratzen dela, ez, egia da, urteak pasala, eta hori predikzioiek benetan ematen baldin badia, ba, azkenean gero eta sede gutxiago ongo diala egin daitezkenak, ez? Edo agian urtaro zaldatu beharko da, ez? Dubai baten ez dut imaginatzen egin daitezkenik kanpoko frogak, ez? Ja bero egiten baldin badu, eta gainea horri, beste 5 gradu gehitzen baizkiogu, ba, agian, o neguan izan beharko lirateke udako txapelketak, o bestela, sede bezala ezingo luke aurkeztu, ez? Orduan, azkenean bizitzarako izango da eragozpen handi bat, eta kirolarentzako ere bai noski. Ez dakit zuek atletak bezala ikusi dezuen sentsibilizazioa hilzaudeten ja klima aldaketari buruz, edo zuen inguruan ikusi aldezuten horrelako, bueno, pues ez dakit zeozer adibiderik. Bakizu ze gertatzen den atleta zarenean azkenean, lehen esan bezala, inbeste ordu entrenatzen dugu, entrenamentuak amaitzen degunean gure buruak ez dagoela ez gauza gehiagi pentsatzeko. Baizik eta zai zaude noiz deskantsatu urrengo eguneko lana egiteko. Baina bai egia da gero eta kontzientzia zabalagoa dela orokorrean eta bueno, ba, gure esku dagoena egiten, bueno, azkeneko urteetan batez ere joera izan dela, ez, ba, zuk daramazun zaborra, ba, bai, bidean jateko erabiltzen dituzun gauzak, ba, bueno, jaten duzuna poltsikoan sartu, zeuk eraman duzu, zeuk bueltatu etxera.
lehiaketan agian askotan bai tentsioa gauza asko pilatzen dira eta bueno, gaur egunean ere ja zonak oso markatuak daude non bota behar dituzun ba zure zaborrak eta gero ba ur botegin gauza ere hor gelditzen da, baina bueno, beti saiatzen gara jendea dagoen lekuan botatzen, beti horrek ba, ba leku on batean bukatzeko eta ez bukatzeko hor ba bai errepide ertzean botata eta bueno, ba nik uste dut egun nutrizio munduan ere hor badagoela biodegradableak izan daitezen bai materialak, baina bueno, hor ere negozioa eta hor ere badago, ez? Bere lotura, baina agian lehendabiziko marka hori lortzen duena ere izango du bere errekorridoa, zeren bai iruditzen zait gauzak egiten ari gehala, kirolariak gero eta kontzienteago gehala, ardura ere gurea dela. Baina bueno, ba oraindik gauza askoz gehiago egin daitezkela eta bueno, ba errepideko txerrindularitzan adibidez, ba gauza guzti horiek badirudia ondo bideratzen ari diala, baina ziur nago egiten diren gauzak oraindik askoz gehiago egin daitezkela. Mm-hmm. Nik uste azkena pertsona bezala egiten duguna trasladatzen dezula kirolari bezala egiten dezunera. Bai, baina nik bueno, batez ere galdetzen ari nintzen igual antolatzaileek igual zeo zer ikusi dezuten egiten zutenik, ez dakit, pues bilinko, tebor, ez dakit zerri. Bueno, eski guatzen ez, hasieran lehenengo aldiz hemen oraindikan separazio hori zaborren aiperatu dunean, etzegonean hemen ezan lehen existitzen, eta uste Suezian izan zala area iritsi, eta aeroportuan bertan jazeuden kontenedore kolore desberdinetak mm-hmm. Oktadanak anu, eta hau. Eta hau zer da, ez, bai, danak pixka darrituta, ez. Eta bueno, bai, ikusi genuen, han separatu dezituztela gauzak, eta bueno, eta zertarako zian, ez enteatzen zea, eta orduan jazten zea, kontzientzia pixka bat, nik uste, erakusten dizutenean, edo zuk nonbait ikusten dezunean hasten zela zu kontzientzia hartzen zer egiten dezun. Ze ordura arte nik ez planteatu ere egin separatu zitekenik plastikoa eta bidrioa eta kartoia eta ez dana berdina botatzen zenu zaborrea, botatzen zenu kontederora eta zu ez zinen ez da preokupatzen horrekin ze pasatzen zan, ez? Gero ja ikusten dezunean beste realitate bat ikusten dezut ez zu, eta nik botatzen zaborrarekin ze gertatzen da, ez? Karo, nik kontenedore izten dut eta jaztu iten naiz. Kontenedore hori nora doa, ez? Zabortegi batea doa jo, eta zabortegia eta bakoitza zenbat zabor sortzen dugu, ez? Eta horrasten zaia pixka batez, eta nik uste kontzientzia horrasten zaizula. Eta, bai, ez? Bai, eta bueno, aurrera esan naroak eredua jarri du, bagu baino aurrera godoazinak, baina nik uste dut hiruok egon ginala Pekinen, eta nire Pekineko irudiak ez zaizkit azten. Ez zaizkit sekula aztuko, milaka plastiko hortik botatan ez dakit iritsiko zen. Berziklatzeko aukerarik, baina esan nahi dut, bai hori, azkenean ereduak dirala, herrialde askotara iristen zara, eta batean ezagutzen ez dituzun gauzak ikusten dituzunean pentsatu arazi egiten dizutela, eta aldiz kontran ere, ez ikusten dituzunean hain atzera doazela esaten duzu, balioko du zerbait gu egiten ari garen, alzeren hauek algu baino askoz gehiago dire, eta badirudi oraindik ez direla konturatu, ez. Oduan, ba, bueno, danetik dago, eta danetik ikusi dugu. Ba, baina nik uste dut batez ere hori, ba, ja, lehiaketetan da bai daula kontzientzia hori, batez ere, bueno, eramaten duzun zabor hori, edo lehiaketa horrek sortzen duen zabar hori, bai antolatzaien aldetik eta kirolarian aldetik ere, batez ere, ba txirrindanekin ateatzen zeanean eta ere, edo lehiaketan bertan, ba, anoaguneak dazkazu, eta dazkazu zona konkretu batzuk, ba, bueno, zabor guzti horiek, bai edo botiginak, edo gelan plastiko horiek botatzeko, ez? Eta, bueno, triatu egiten mintzat askotan, leku hortan ez bazu botatzen, dakazu isuna edo penalizazioa, zure lehiaketan, oza, agian gelditu bertezu, denbora bat, bota dezulako ba, zaborra, eta lehiaketa batzutan, ba, ja, zuzenean, eskalifikatu egiten dizu, ez? Hasiera batean hori, ba, ostra, txokatu egiten du, ez? Baina, bueno, da modu bat, azkenean jendea kontzientziatu da, eta nik uste duen, norbait ikuste badezu erabilidun zerbait, do jandun zerbait botatzen, ba, amorru amatezu ez, eta igual esan ingo diozu, ba, gian pixkat amorru amaten du, eta nik uste hori jendia barneratzen nahi dela, eta gerota, zorionez, gerota jende gehiago ikusten duzu, bueno, eraman detena, ba, bueno, eraman nik ba, etxea bueltatzen dut, ez? Bueno, ez da kostatzen ezer gorde, edo lehiaketan baldin mazaude, ba, zona hortan bota. Eta gero ba, lehiaketa hori antolatu dutenak ere, nik uste gero eta garrantzi gehiago ematen dira, edo ardura handia daka, behin
txapelketa edo lehiaketa hori bukatutakoan, bere lana daka hori dana jasotzea, baina nik uste dut gero eta lan gehiago egiten dutela, zaiatzen berriz ere, zegoen bezala uzten, eta hori exigitu erdan gauza bat da nik uste dut. Osondo. Bueno, eta ni ja bukatzeko ez dakit zuek nola ikusten dezute mundua horrela. Klima aldaketaren kontua ikusten dezute saiesteko gai izango garenla, ez? Zeozer egitea dagoenik, ez? Ez dakit neurriren bat badaukazuen, ez dakit pues adibide jartzeko edo gustatuko litzaizueken zeozer, ez dakit, amaitzeko nire partetik, gero ja hitza emango diegu hemen bestei, baino ni konponduko degula, bai izan berdet, batez ere nikuz hiruok amakealako ta datotakuri datorzen hiru mutilen gatikan ez gauza ez dutela aurkituko guk utzi eguna, baina asko zer okerrago, ez? Ordun, bueno, nikuz ez lan asko dagola, ez? Zientifikoak ere hor dabiltza lanean, bada hor batehun bat esaten duna hori ez dela existitzen, ez? Estatu batuetan eta bar, baina bueno, hortaz aparte, nik uste dano kontzientzia badaukagula. Orduan, kontzientziare eukita baita ere, bakoitzak norberak egin behar du aldaketa, ez? Edo behintzat bideon hartu, eta hori badakigu zer dan, ez? Zaborretik anasita, eta kotxea balik eta gutxien erabiltzen, eta transporte publikoa gehiago, eta barreta barrez, badakigu zer dian egin behar dian gauzak, baina gero egia da baita ere, gobernu aldetikan ere, gauzak zehatu behar diala, bai enpresentzako, eta bai igual, zu saiatzen zea, inoak esan duen bezala, ez gauza txikitan, ez du ez kotxe hartzen gutxio kontaminatzeko, eta gero ikusten zu izugarrizko enpresa bat, bai botatzen nahi dela, izugarrizko gauzak, ez? Orduan, bueno, hor, nik uste lan egiten nahi dela, inguru giroa gero eta pixu gehiago daukala, baino gero eta gehiago uki behar du, ba, gauza benetan saiestu edo betu nahi baldin badugu behintzat aldaketa klimatikoan aldetikan. Bai, bueno, kirolari bezala, eta ez dakit, ba, ama naizen aldetik ere, ez? Ba, azkenean, gure ardurak egun dira, ba, gauzak aurrak ezitzeko, ez? Pentsakera horretan, eta, bueno, baina aldi berean guk egiten ditugunak gauza oso txikiak dira. Eta uste dut, ba, bueno, hau saiesteko, ba, gian gure esku ez dagoela, ez? Gure ardura da, ba, guk kirolean ikasi deguna, eta guk ezten ditugun gaztetxoei, ba, gauza hauek aditzera ematea eta helaraztea, baina beste nik uste dut ezer guk egiten dugunarekin, ba, ez dela horrela beste munduko lorpenik lortuko, baina bueno, naroa horretan genuen guk aditua hemen ta. Ikustegia da garrantzitsua, baina bai, ez dakit, kirolari bezala saiatzen zara beste kirolariei gauza horiek erakusten, eta gero bakoitzak pertsona bezala ere, bere ardurak hartu behar ditu, eta bueno, gauza txiki askok azkenean lortzen dute zerbait egitea, ez? Bai, hauek esan duten bezala, nik uste talare oraindik orokorrean jendeak oraindik eta asko gehiago kontzientziatu behar degula, ez? Bai, entzuten da, orain etengabe entzuten da, ez? Baina oraindik epe luzera bezala igual ikusten dugu, eta nik uste dut norberak pixkat bere partez gehiago jarri berdula, eta gero esan duen bezala askotan egiten dituen gauzak txikileak dira, eta gero beste gauza batzuk ikusten dituzu, orduan batzutan esatezu zertako, ez? Merezi du, baina norberatik atea berdu, eta nik uste bai kontzientziatu berdula eta garrantzitsua dela. Bueno, bintzat sartzen ditugun matrakak entzun egiten dira. Esperantza badago. Ez dakit galderarik dituzuen, nik hau da hemen dagoen mikrofono bakarra, beraz. Ez dauka ezer ikusirik klima aldaketarekin, baina zu emakumeak bezala, nik ulertu dut, deporte aparte, badako ez zutela, beste formakuntza bat. Baita ulertu indet, momentu ontan, berrogei urte inguruan zaudetela irurak, begiratu indet Google-en. Derikatzen zeate, jaia osorik, amatasunen, eta deportea oraindik. Orduan, galdetu nahi nizuke,
independentzia ekonomika daukazute. Aber esan nahi dut, sponsoren bitartez edo ulertzen duzute, bai, eh? Bai, bai. Bueno, bakoitzak hori interesatzen bai, zait, porque bai, oixe. Bakoitzak errealitate desberdina bai, dauzkagua, gian bairuok azaltzen dugu. Bai, ni nere kasuan adibidez, enago, oza, ni lanean nago, beste lan batean, eta kirolarena, bueno, bueltatzeko asmoa daukat, baino ikusiko detzen nibeletan, eta nola ingo deten hau da. Nik uste tiruak erabaki degula, leno Leirek esan duen bezala, gure karreraren bukaeraldean amatasuna izatea, egia da, jende asko planteatzen dula, ez? Ba, 25 urterekin edo geirekin edo danagalakoarekin ze ama izango naiz eta berriz ere bueltatuko naiz, ez? Eta nik ezagutzen ditut nire inguruan, ba badaude atletismoan batzuk hori egin dutenak eta gero gainea oso ibilbide polita izan dutenak amatasuna eta gero, ez? Nik beti argi izan dut, nik esan, ez, nire ibilbidea urte bete edo puskatzen baldin bat gero nola bueltatuko naiz eta incertidumbre horrek beti azkenean atzera botan hau eta esan dut, ez? Nik ikusiko eta amatasun kontua ja nire karrera deportiva bukatzen ikusten tenean, ez? Orduan, ontxe realitatea, hori nik nire lana daukan, nire txikia daukat, eta kirola da pixkat hirugarren plano batean gelditzen dan zerbait. Orduan. Eta nire zue, da, zue ere badaukazu lana? Nik gaur egun, bueno, ni ama izan nintzanean adibidez, Ainhoa ere fundazio berdinean dago, Eusko Jaurlaritzak basketin fundazioa dauka, kirolarientzat, nire beka berritu egin zuten, ama izan nintzan urtean, eta, bueno, ba, beste proiektuen artean, ba, laguntza horrek ere ba, aukera eman zian, ba, bueltatzeko eta bueno, ba, lehiatu dudan urte hau lehiatzeko, baina egia da ja, gaur egun apirilean erabaki nuela ja, gehiago ez lehiatzea. Eta egun ba, kirola egiten dut beste modu batean, ama naiz aldi berean, eta egun ba, Kirolgi Fundazioak dauka enpresa eta kirola uztartzen dituen programa bat, eta programa horri esker ba bueno baitzaldiak egiten ditu jendearentzat eta kirolean ikasitako ba esperientzia guztiek ba jendeari zabaltzen dizkiot eta bueno ba kirola egiten dut baina ez goi mailan aritzeko eta bueno ba ama izateaz gozatzen ari naiz zeren eta bueno ba lehiatuta ama izan naiz lehendabiziko urtea oso potentea izan da eta bueno ba orain ba presari gabe eta talasai egiten ditugu gauza. Bai. Erantzun nahi bat duzu, ba, nire kasuan, bueno, nik, bai, pixka bat, iruren kasuan nik uste, ba, ama ebai izan daiz nire, ba, kirol ibilbidean, ba, bukaera xamarrean, ez? Eta bueno, enekan argi, ez? Behin aurre izan dakio nola bueltatuko nizan, pixka bat bai nahi naize bai, ba, ikusten hori, ez? Egia esan gustatuko litzaidake oraindik zerbait lehiatzea ez dakit ere ez nola, baina badakin nire azken bueno, urtetan nahola, ez? Bueno, nik ere ba, bat fundazioagatik ba, laguntza izan dut eta horren bitartez ba, bueno, jarraitzen ari naiz, baina bueno, bai bukatu nun lezio batekin eta pixka amorro horrekin bezala behintzat zerbait nahi egin, ez? Baina bueno, ba bestalde ere bai ari naiz bai, bueno, ni naiz Jesus etzaitatzen bai. Bueno, aina bile bai entrenatzaien moduan bai ban ere gauzak egiten eta hori kirol lizentziatua naiz eta bueno, ba pixkat ez naiz bakarrikan kirola orain goi mailan erabat hori egiten ari. Eta bueno, oraindik ez dakit ba nola lehiatu al izango dean. Baina bueno, zaudete pixkat zure prozesor bukaeran ez bakarrik amatasunaren gatik, baita edaren gatik pentsatzen dut. Gauza da, orain atzera begiratu ezkero, zeren adibidez nire kirol ibilbidean 31 urterekin hasi ziren nire emaitza honenak. Edo zein emakume normalentzat ama izateko garaia da. Orduan, zure emaitzarik honenak dauzkazunean, borroka handia daukazu psikologikoki, noiz moztu, zeren nik ere garbi neukan amaizu. Bertigo ez dela ematen, esatu duzki, uste mali maetu gain, gero nola bueltatuko naiz. Bai, eta nola egingo dut, orduan, bai. Uste dut orain erronka izan behar duela, ba, gauza hauek kiroli bilbidean zer zehar egiteko dira, zeren gainera ama izatea ez da ezer negatiboa. Ama izan naizenetik lehiaketan nire burua ere beste modu bat, psikologikokin beste modu batean bilatu dut, eta iruditzen zait ekarpen asko dauzkala horrek goi mailara ere. Orduan ba bueno, ba nere borroka ta nik egun ba nere esperientzia kontatzen badut hori bultzatzeko da, ez? Zeren eta
ama izan gaitezke eta goi mailako kirolari izan gaitezke eta gure lana leno bezain ondo egin dezakegu eta egungo egiturak eta egungo kudeaketak ez dute gehiegi laguntzen hori egin alizateko. Galdera da, bueno, igual reflexioa, nahi amorro asko mateitena da, emakumen aldetikan, zeba dago adin bat, onola egin genezake adin hortan, kirola egiteari ez usteko. Ze normalen, bai kastolatan da hori, bai ikusten dugu, maso menos, ez? Bai behartuta, porque estraeskolarra da, maso menos derrigorrezko diala, eta gero iristen da momentu bat, eta emakumea desagertu ite dela. Eta gero urtiakin, pues bueno, aitzaki batekin edo estekin, igual hasiten da, baina bueno, nire kuaderrien, eske, ni eta beste batek egiten du kirola, ez? Ta, jutentzea, eta horrelaiak esan dira, nire bai, nire kuaderrien, ba, ni, eta zeatik handago nor, ama gosto gehi, eta, eske, badakit ez dago ez dutela erantzuna, ez? Baina, bueno, da, reflexio bat altun, eta morro asko matitena. Bai, agian izan daiteke momentu bat ez dakiten, ere iritzia da. Neskek urte horietan beste interes batzuk pizten zaizkigu, ez? Batzuei, eta beste gauza garrantzitsuagoa dira kirola egitea baino, eta gero gauza horiek egiten ditugunean eta igual motibatzen ez gaituztenean bueltatzen gea kirolera. Aldi berean ere, ez dakit, nik kirolaria benetan dena ba berdintzaio igual, ez? Kuadrilla zer egiten duen da bera berera doa orduan. Bai uste du dela pertsonaren arabera eta bakoitzaren gogoak, motivazioak. Iruitzen zait ere nesken artean agian orain aukera irekiagoa dela ere, ez kirolari izatearena. Orain arte beti neska kirolari ginanean beti esaten duten, baina ikasi behar dezu. Zeren bazirudien, ez? Kirolari bakarrik ezin zinala izango orduan. Ba ez dakit, nik uste dut gauza asko pilatzen diala hor, eta arrazoi batik, bategatik edo besteagatik, bai egia da urte horietan, ba nola bait, ba alde batera uzten dela, eta gero gainera jendea bueltatzen da, eta niri orain, bueno, ni beti esaten dut, nire aur gaztetxoa ginenean, nire gelan beti soinketa iristen zenean, neskak beti izaten zuten papelen bat, ni gaur ez dut egin beha soinketa, ez dakiz zergatik. Eta gero gertatu zaitu hori 15 urtekin, eta gero 30 urtekin ama izan direnean, eta dana aurkitzen ditutana nire herriko eta bere herriko bidea bidegorrien kirola egiten atope. Eta beti esaten dut, ze pasatu da pertsona horrengan? Garai baten soinketa ite genuenen, zenin nitzan, la de, no tienen ni habilidades ni destrezas aparta. Bai, ja. Ez, eta igual etiketatu egite genu bai. Jendi, eta bakarrik esistitzen zen futbola eskubaloia, eta ja, ez bali mazinan ona hortan, eta potrok saltatzen, ez bali mazinan itun saltatzen, jazta, ba, bai. Da igual... Hori jakendu, bueno, nik suposatzen dut hori hobetu dala. Bai, ez, gain ditu dugu hori. Bai, gain ditu dugula. Gertatzen dana, berzi, ugual, oain dikan, pues, ama, bosta, masei urte bitarte hortan, irakasleko ezakit nola, pues, bultzatu barko genuen derrigortasun hori, eta motivazio, ez, derrigortu, igual motivazio hori emakumen aldetikan bai zuzteko, eta unibertsitateetan ebai, ba, bueno, nola bait, ikastea ondo dagola, baina ez zentratu hortan bakarrik. Unibertsitatean bertan, ez dakit, asignatura gainditzeaz gain, kirola egiteak plus bat emango balizu ere, bai. Motivazio bide bat izan daiteke, ez? Nik uste tortikan bai. Bide polita dela, eta derrigor, igual kendu itzori, baina bai motivatu, ez? Eta, era batea edo bestea, bai incentibatu. Bai, nik hori pertsonalki asko harritu nahi eta asko pentsarazi nahi horrek. Esaten du, 15 urtekin ez zuen kirola zezer jakin egin. Horain bapatean dira, bidegorriko nagusi. Orduan, zerbait ez dago ondo, zerbait ez dago ondo. Eta ikusten dezu hori, igual emakumeek urte askotan ez dutela kirola egin, 40 urtekin hasten dira, eta ostras, eske. Bai, lo mejor. Los hijos, sí, los hijos siempre tengo que correr. Bai. Adibidez, orain emakumeen kedadak eta asko egiten ari dira, txirrindularitzan eta nik jaso dudan feedback positiboa da, 15 urteko aurrak baino pozikago daude txirrindularitzan, orduan zerk eraman gaitu. Begi, gustatu gertzea dake lehenago irekitzea. Bai, bai. Eta ezagutu araztea. Baina egia da ere gero emakume izaerak edo batzutan, bueno, neri berdin izan zain inork lagundu edo ez lagundu kirolaiteko, baina bai egia da askotan emakumeak behar duela babes bat ingurunean, ez? Edo taldetxo bat edo normaitera joan da, taldearen babesa balin badezu, errezago egiten degula, orduan
ba ez dakit, orain egiten ari diren aktibitate guztiak pixkatu horrela pentsatu zari dira, eta gaur egun, ba, harrigarria da errepidean, dela urte batzuk atzera begiratuta, zenbat emakumea aurkitzen dituzun. Eta, bueno, ba, niretzat oso da pozgarria, zeren azken finean, horrek danak aldatu. Eta esaten dezuna batzutan bakarrik, bai, ez leheno bai matezun bakarrikan norbaitekin atea hartzula, eta orain, bas, bueno, emakume asko bakarrik, eta taldekare bai, baino. Bai. Bai, ez dakit. Ni asko pozten naiz orain. Ikuste taldeak daukala garrantzia handia batez ere adin hoietan. 15 talde, bai. 15 bai. Taldea da oso importantea, eta zure taldeak gehiengoa kirola egiten bali badu, zuk ere kirola egingo duzu. Bai. Ba, baina esaten, nola lortu ez taldeak azkenean. Ez ustea, eta... Bueno, derrigorre esan dezun puntu hori, nik edidez, eskola bat ezagutzen dut, ba, hango irakasleak lilatoia eitea derrigortzen ditu, bere ikasleak DBH-en. Bai. Eta, bueno, derrigortze puntu horrekin, ez eskusarekin bestela ez dizut aprobatuko, eta horrekin, ba, ia da, gero, hortikan, atea dia, eta askok jarraitu dutela korrik egiten. Bai, ikastolatan da hori, bai, bultzatzen dutela... Bai. Baino, bueno. Bai, agian hori izan daiteke bide bat. Linea bidea hori izango litzateke, baina ez igual bakarri martxoako lehenengo igande hortan. Bueno, adibide bezala jarri dut, Eta, bai, ez, primera nioritze zait, baina izan barko zuen, ba, bueno. Bai. Ekaineko triatloia. Bai. Oso ondo, ba, eskerrik asko, nire aldetik anjesta.